Guk herritar guztientzako hirura anitza eta integratzailea nahi dugu. Bertan bizi garen guztiok osatzen dugu hirura, bakoitza bere berezitasun eta bere adinarekin. Horregatik, adinekoekin elkarlanean aritzeaz gain, herri lagunkoien sarean sartzea onartu genuen 2015ko urriaren 27an. Zahartzaroaren ondorioetan jardun eta denon bizi kalitatea hobetu nahi degulako. Adinekoek herriaren diagnostikoa egin dute. Guretzat oso garrantzitsua izan da herria adinekoen begietatik ikusi ahal dugulako. Lan honetan adinekontzako onuraz gain herritar guztientzako proposamenak ere aurkeztu dizkigute. Hemendik aurrera elkarlanean urrengo pausoa emango dugu. Diagnostikotik abiatuta lagunkoitasun plana zehaztu eta burutzeko. Proiektu honen helburua da zahartzen goazen heinean gure herrin bizitzeko aukera ukitzia. Eta hortako herritarren parte hartzea bultzatzen da, ez? Eta bereziki adineko pertsonena. Helburua da, bizitza erreztuko duen inguruniak sortzia denen kolaborazioa edo denen laguntzakin. Bueno, lehenengo diagnosi fase hortan hiruran bai jubilatuen elkartetikan topaketak edo bilera desberdinak egin dira eta herrin ere inkesta jaso dira. Inkesta jasotzeko hirurako ikastola tarten ere ondua, bertako ikasleen bidez etxetara iritsi zian inkestak, udaletxian banatu zian, jubilatuen elkarten ere bete zian eta pixkat herrira zabalu zian inkestak. Horrekin informazio kuantitatibo bat lortu genuen, baino garrantzitsua zen protagonistak beraiek esatia pixkat nola bizi zuten beraien egunerokotasuna, ez? Eta nola bizi zuten ze herri lagunkoi baten garrantzitsua da bai ingurune fisikoa, ez? Etxe bizitza, aire libreko espazio, garraioa, ze irisgarritasuna oso garrantzitsua da, baina baita ingurune soziala, ez? Nola erlazionatzen gean bizilagunekin, dendariekin, tabernariekin. 8 ataletan zatitu dituzte egin beharreko lanak. Lehenengo eremua aire zabaleko lekuak izango lirateke. Patxiku Pagadizabal kalea txukundu, Ibai Gain eta Loatzo plazarako barandia txukundu egun duen arriskuagatik, eta Atxupiagako iturria auzolanean txukuntzea. Bigarren eremua garraioei buruzkoa da, autokarabana aparkalekua jartzea eta kaleko abiaduraren murriztea, azkarregi igarotzen direlako autoak Amezoi kalean, Xare kalean eta kale nagusian. Hirugarrengoz, etxe bizitza berrien kanpainak irisgarritasunaren inguruan ezagutzera ematea. Laugarren puntua parte hartzea eta gizarte sarearen ingurukoa da. Denda eta tabernak aktibatzea eta gurasoak gehiago inplikatzea herriko ekintzetan parte hartuz, eta honekin batera, kulturelkarte berri bat bultzatzea herrian. Bosgarren puntua, herritarren lan voluntarioa eta auzolana bultzatzea izango litzateke. Belaunaldi arteko harremanak sustatzea izango litzateke 6. puntua. 7. teknologia berriak ezagutzeko ikastaroak izango lirateke. Eta azkenik, 8. puntuan, udalak kanpaina egitea pertsona helduei informatu eta laguntza eskaintzeko.